pues gaur egun bizi dugun krisi egoera dela eta bastugula nire semestre diru bat proposatu din proposamen guztiak aurrea emateko orduan bueno pues aldugunen godula beintzat entzuten lan guztia zalde hortatik bueno eskerrak eman nahi dugu ba parte arte zabala izan dulako honek eta bueno pues aldugun neurrian beteko dugula zuzentako plana hau eta nara antin den plana bineo pues egoerak ez dila honenak eta ez dugula nire zan beste diru aurretiko. Bara, askotan ez dugu azken aldean imaginazioekin lortu daitezkela diruekin lortu ezin dina. Baten baratik imaginazio handia berri badugu. Konpartitu dezala. Bueno, balia bide dago mienez dena ez da ekonomia eta dena ez da dirua. Proposatzen duguna, azken finin lanan bidez, aurra atako dugu kontut, ez, badirukin, eta gaxago izan dira beti. Oida zoriontasuna bezala, ez diruak ez omen du zoriontasun dugu, to, guan du eharki lautzen du, kaso honetan berdin. Plan ez du, diruak gatik, gauzatuko, diru falta gatik, gauzatu gabe duziko. Erreste asu, gehiago gutxi izango du plana gauzatzeko. Bineon, gurutzek lehen esan duen bezala, hemen eta moskera kanpoko batek esan duen, eta bestela esango duke bat bat ez, arro puntio eta bat dugu, oiartzuaren arro puntio. Oiartzunen laneako ez dakago inoko bedurrik. Eta lanen berden egin ikien da, eta jendea elkartu ikien da, eta laneako guak ikenea. Aurreko bat hemen elkartu ginean, irrien lagunen kluban proiektu berri bat ezagutzeko batzuk, deinu berikun, porro txendermen izan zin. Eta oiren abaitu zen ez jendeak, badula laneako gogoa. Guk laneako aukera gogoa dakanei. Egitura desberdinak ditugu. Alde batetik, dazkagunak eta bestetik sortu daitezkenak. Laneako aukera egitzeko. Alde batetik, dakago euskara batzordea administratik. Lau gune. Lau gune proposatzen dugu. Alde batetik, dauneko dakaguna, euskara batzordea administratik. Eta bere lana izango litzateke, gaiak tramitatzea. Hoi, udaletxiko dut, eta udalin gauzak tramitatu behar dira, legez tramitatu behar dira, prozedurak